Festaz, festa, musuak irribarrezka, zubilek iskur galaia, eta nizak hildu neska. Zen izezu, gorputzera zenbat mezu, zalantzak balantza dira, ta konplexuak konplexu. Pentsa ezina naizela, nola pentsa dezakezu, errezago maiteko dut, zuk maite badezu. Zatoz, zatoz, hilek ispun zatoz beltzaran, isiune hauek uler ditzadan, etorkizuna ez da iragan, Espainiak lehorankak dardaran, azkenik ez duen azken boladan, gauak oparitu digun baladan, bilnazazu zure begiradan, ikusten hauzula ikus dezadan. Azte, gauak heltzen dira gazte, baina libre izateko, nor da noretan hor azke. Zelur zezu, jakin minak atalezu, neska guztiei horrela, begiratzen aldiezu. Pentsa ezina naizela, nola esan dezakezu, pentsagarri izango naiz, pentsa ta iragan, Espainiak lehorankak